¿Eres la delegada o yo? No, soy de Recursos Humanos. ¿Qué problema hay que se informe cuando...? No hay ningún problema, están trabajando. ¿Está en convenio puesto eso? ¿Cómo se puede informar cuando están trabajando? Te estoy diciendo que no Te pregunto, ¿está en el convenio? No lo sé, lo desconozco. Pues, Ya me voy a vale, informar. pues mira el convenio y luego esto. Pero mientras tanto, yo como yo soy delegado sindical y tengo perfecto derecho de informar, a los trabajadores como delegado sindical. Pero no cuando están en Sí, por una teoría, pero sí, estás totalmente equivocado. Ideien gudak bizirik darrai Borrokaren zua pizturik dira Ideien gudak bizirik darrai Negarra eta indarra, errai eta zugarra Borroka Cualquier sindicalista que sea delegado sindical tiene derecho a informar a los trabajadores o en su poco. No. Ikasturte hasiera honetan labek eta ernaik batera gaztontzako lan eskubideen gida aurkeztu genuen. Gida honen helburua gazteok ukatuak ditugun eskubideen inguruan informatzea eta borroka tresna moduan eskubide horien aldeko borroka indartu eta gazteok beste Euskal Herriarentzat beste eredu sozioekonomikoaren eraikuntzan beste ekarpen bat egitea izan da. Horretarako gaur bezala gida aurkeztearekin batera esplotatuak diren lantoketako gazte langilei gure elkartasuna adieraztera etorri gara. Izan ere, prekarietatea ez da gazte batzuek soilik pairatzen duten gauza bat, baizik eta modu batean edo bestean gazte guztiok pairatzen dugun fenomeno bat da. Gainera, prekarietatea ez da soilik gazteok pairatzen dugun zeozer, eta horregatik langile klase moduan erantzu beharra oso garrantzitsua ikusten dugu. Langile klasea eta herri sektoreen elkartasuna bultzatu nahi dugularik. Egoera honen aurrean uste badute, zer egin gabe geratu gabela argi dute. Gazteo kontzientzia hartuz, informatu eta egoeraren jabe izan da, antolatzea eta borrokatzea daukaguna aukera bakarra egoera guzti honi aurre egiteko. Gure eskubideen jabe izateko ekin borrokari gazteak.